Desazkundea ala eskala handiko berriztagarriak. Haserre antzean dabil jendea energia berriztagarrien edapena dela eta. Ez da harritzekoa. Ala bai, ekologistak ez alginen energia berriztagarrien aldekoak. Ez da harritzekoa izerrota eta eguzki plaken parke handiak erabat modu kaotikoan proposatzen adililako enpresa multinazional handiak. Espekulatzeko helburuarekin, noski. Baina nolatan da posible hau? Eusko Jaurlaritzaren plana izan delako lurraldea ordenatzeko planik ez egitea. Hau da, PTS delakoa ez onartzea. Merkatua autoerregulatuko da. Baina bestetik harritzekoa da, hamarkadak daramatzagu eta energia burujabetza aldarrikatzen. Zer egin behar dugu beraz, larrialdi klimatikoari aurre egiteko? Bueno, batzuk esana dute, desazkundea eta autokontsumoa. Eguzki plakak etxetako teilatuetan bai, baina berri txar bat daukagu emateko lagunak. Autokontsumoak ez du burujabetzarako beste energia ematen. Zumaiako udalak ikerketa bat egin du. Eta zer dio ikerketa horrek funtsean? Energia trantsizioa autokontsumoko instalazio txikietara mugatzea ameskeria dela. Ze planteamendu egin dute Zumaian? Bi kontu. Bat, herriko teilatu guztiak eguzki plakaz bete. Eta bi, herriko hainbat lur eremutan 3 eoliko txiki instalatzea. Zein da emaitza? Zumaiako egungo kontsumoaren 7% ekoiztera iritsiko lirateke autokontsumoaren bidez. Beraz, eragiketa matematikoa erresa da. Kontsumoa 50% murriztuta ere, beharren 14% bakarrik ekoiztera iritsiko ginateke. Desazkundeak ere bere mugak ditu. Beraz, zein da ondorioa? Desazkundea ala eskala handiko energia berriztagarriak dikotomia hori erabat faltsua dela. Batetik, energia kontsumoa murriztu egin behar da. 2050erako gure kontsumoaren 50% murriztea helburu lorgarri bilakatu behar dugu. Beharko dugu osasun sistema publiko duin bat, beharko dugu hezkuntza sistema burujabe bat, beharko dugu garraio publiko sistema jasangarri bat, eta guzti horrek energia jaten du. Eta barkatuko didazue lagunok, baina uste dut ez garela oso kontziente gure bizi ohituretan zer nolako eragina izango duen kontsumo murrizketa maila horrek. Bigarrenik, energetikoki burujabeak izan nahi baldin badugu, eskala txikiko, ertaineko eta handiko energia berriztagarrien instalazioak beharko ditugu ezinbestean. Ze burujabetzaren aldekoa gara arlo guztietan, ezta? Eta beste kontutxo bat. Energia berriztagarrien edapen hori, desazkundea bera bezala, aldaketa politiko-ekonomiko eta sozialerako aukera da. Zumaiako energia estrategiaren dokumentua hemen behan duzu eskuragarri. Eta utzi zuen iruzkinak, hemen beheko iruzkinen atalean.